Bueno, ez datutegiaren aurkezpena bihar egingo du gaur. Orduan gaur. Euskal Korpus Onomastikoa. Asmo helburuak eta etorkizuneko erronkak, gau erronkak. Hori da. Bihar zera, bera, ez da? Bai. Bueno, Euskal Korpus Onomastikoari normalean eko, esaten diogu jartzuna ez, eko. Eta bihar aurkeztuko duguna, gaur ere aipatuko dugu behin baino gehiago da, Euskal Onomastikaren datutegia da EODA esaten dioguna, eta nolabait atal publikoa edo internet bidez Euskaltzaindiak bere webgunean eskaintzen duen onomastikari buruzko datutegia. Nik Euskal Korpus Onomastikoa, badauka Euskal proiektu honek badauka historia luze bat. Izen hori hartu baino lehen, 1989an, lehenak aipatu duen mendi edo gailur katalogoa argitaratu ondoren, planteatu nion onomastika batzordeari pixka bat kanpotik helduta, proposamen bat bezala dola, ideia bat bezala, toponimiari buruzko informazioa biltzeko datutegi informatiko bat egiteko aukera. Prestatu nuen pixka bat, garai hartan oraindik bide informatikoak ez dakit astapenetan zeuden gaur egun dauden bezain eratuak, eta nik access datutegi bat egitea proposatu nien, joan nintzen batzorde bilera batera, eta han orkestu nuen pixka bat beldurtuta, modu inozo samarrean egia esan behar bada, eta segituan erantzun zuten, oso ideia ona egin ezazu. Eta geratu nintzen pixkatola, baina horrelakoak izan ziren astapenak. Orduan, 2000 urtean, hasi nintzen pixkat Euskaltzaindira ordu soltetan edo pixkat lan egiten, eta datu base edo datutegi horren eraikitze lanetan nolabait. Eta, ideia izan zen pixkat hor biltzean mota askotako toponimiarekin zerikusia duten informazio diferenteak biltzea. Pixka bat, onomastika batzordeari hartu behar dituen erabakiak edo eman behar dituen irizpenak, gomendioak eta barrak hartzen laguntzeko informazioa edukitzea, begi aurrean edukitzea eta ez ibiltzea. Askotan ailegatzen dira batzordera kontsultak, nola deitu behar dugu kale hau. Kale horren izenaren lehenengo berria guk momentu horretan daukagu, ez daukagu daturik. Datu horiek biltzeko leku bat zen datutegi hau. Barkatu. Hasieran, esan bezala, toponimia datutegi bat izatea zen xedea edo asmoa, baina berehala batzordea ez da, edo esen jada toponimia batzordea, onomastika batzordea baizik. Eta berehala ikusi genuen, bereziki Euskal Herrian ez dela erraza aztertzea, adibidez aztertzea deiturak toponimiarekin edo toponimiak kontutan eduki gabe. Deitura askok jatorri toponimikoa dutelako, gehienek. Gero pertsona izenak eta deiturak ere estekatuta daude, adibidez patronimikoak denak dira pertsona izen batetik eratorritako deiturak. Orduan, hori guzti hori aldi berean ikertzea edo aztertzea eta bilduta edukitzea zela interesgarria. Eta beraz, toponimia datutegi bat izatetik onomastika osoa hartzera pasatu zen egitasmoa, oraindik egitasmo mailan. Baina datutegia ere eraiki zen jada onomastikaria itortzen zaizkion banaketak edo banaketa disiplinarra nolabait onartuta. Hor ikusten duzu onomastika berez da izen bereziak aztertzen dituen jakintza. Halaxe dator Euskaltzaindiaren hiztegian. Eta normalean bi atal nagusi lehen ere aipatu dira, toponimia eta antroponimia bereizten dira. Eta antroponimiaren barruan daude pertsona izenak, prenoms edo ponte izenak ere deitu izan direnak, eta besteak familia izenak edo deiturak, abizenak edo dena delakoak. Funtsean edo montatu orduan antolatu edo eraiki genuen datutegi horren arkitektura edo egitura nagusia hauxe da. Ez da bakarrik datutegi horren egitura. Pixkat hemen ikusten dut batzuk toponimia edo ikerketetan jardun duzuela, hemen entzulegoaren artean dagoen jentea, hau da pixka bat jarraitzen den bidea edo ikerketa toponimiko egin nahi denean, hau da,
toponimia, nire herriko toponimia, nire eskualdeko toponimia, nire herrialdeko edo eremu zehaz bateko toponimia, non aurki dezaket, zein dokumentutan topa dezaket aspalditik dokumentatua idatzia. Horiek dira iturri idatziak, horiek dira pixka bat oinarrian daudenak, selekzio bat egin behar da, hautespen bat, eta iturri horietan zer nolako informazio onomastikoa topatzen duen. Hau da, zenbat pertsona izen, edo zenbat pertsona agertzen diren aipatuak, eta zenbat leku. Eta datu horiek jaso behar dira, eta horiek dira idatzizko erak edo era dokumentalak deitzen ditugunak. Komeni da data guztietako informazioak edukitzea eta kronologikoki ordenatuta ikusi aldugu urrenkera horretan toponimo batek eduki duen garapena, aldaketak eta kronograma ere pixka bat, hau da aldaketa bakoitza gutxi gora bera zein garaitan gertatu den ikustea. Beste iturri bat, batez ere toponimiari dagokiona, ez horren beste deiturak eta pertsona izenentzat, dira ahozko informatzaileak. Horretan, lehen ere aipatu dira, trabajo de campo, kanpolana egitearen kontua, joatea herrietara eta galdetzea, territorioa ongi ezagutzen duten pertsonei, eta izenak batzea, nola oskatzen duten, eta Euskal Herrian bereziki garrantzitsua da hau euskal toponimoen erabilera zuzena ezartzeko ondoren. Adibidez nola deklinatzen dira leku izenak. Lehen aipatu da hemen Zufia agertu da, uste dut Salaberriren zerean, zuiko edo zufiko agertzen zen, ergo amaierakoa hori mugatzaile bezala, mugatzaile jokaera du eta beraz desagertu edo kendu egin behar da deklinatzean. Gauza horiek, informazio horiek askotan euskal hiztunen ahotan jaso ditzakegu, baina horretarako entrebistatu egin behar dira eta haiek ematen diguten informazioa jaso. Datu horiek, bai idatziz eta bai ahoz jasotzen ditugun datu horietatik, joaten gara osatzen Euskal deituren, Euskal Herriko pertsonen izenak eta Euskal Herriko lekuen edo kanpoko lekuen izenak. Errolda batzuk, eta horiek dira erregistroak. Erregistro nagusiak horietxek dira. Izenak, deiturak eta lekuak. Lekuen kasuan, lekuak definitzeko bi ezaugarri dira normalean nagusiak. Zer den, ibai bat den, hiri bat, mendi bat, eta bar, eta non dagoen, kokalekua albait modurik zehatzena jasotzea. Fikatzen bazarete, dozein iztegi geografikotan begiratzen badugu sarrera bat, Aretxabaleta, hiri bat, Debagoieneko hiri bat. Nongoa, Debagoienekoa, Gipuzkoan, eta hiria. Badakigu zer den eta non dagoen horiek, bi ezaugarri horiek definitzen dute leku bat, nolabait. Gero ere, badaude bestelako baliabideak ere kokaleku hori gehiago zehazteko. Azken zeretan ikusi dugu adibideren bat, geoposizioa edo koordenatuak metatu edo gordezkero, Google Earthen eta ikusi aldugu, visualizatu aldugu edo zein momentutan non dagoen zehazki leku hori. Bueno, hau da beraz, ekok gaur egun duen egitura edo struktura nagusia. Hor, datuak sartu ahala, edozein lekuri buruz eskatzen bazaigu, leku honen izena nola idatzi behar dugu euskaraz. Orduan, begiratzen baldin badugu leku horren fitxan zenbat idatzizko era dokumentatuta dauden, noizkoak diren, zelako garapena izan duen, eta hoz zer bildu den, horri esker jakingo dugu edo emango diogu gaur egungo euskaran, euskara jasoan nahi baldin bada, nola idatzi behar den eta nola jokatu behar den gero deklinatzean izen horrekin. 2000 esan bezala, 2000 urtean hasi nintzen pixka bat toponimia datutegi ura eraikitzen eta datuak kargatzen, izan zen orduan pixka bat modu informalean Jose Luis Lizundiaren bultzada edo sustapenarekin, baina 2004 urtean jada onomastika batzordean erabaki zen horrek ja neurri handiak eta hartzen ari zela eta ofizialdu egin behar zela batzordearen inguruko egitasmo baten gisara. Eta orduan eman zitzaion 2004an Euskal Korpus Onomastikoa izena orduan bataiatu zen nolabait, eta artean Andres Inigo batzorde burua, onomastika batzordeko burua zela, berak hartu zuen zuzendaritza eta berak defenditu zuen edo aurkeztu zuen egitasmo hau argoma izen barne jardunaldietan eta bertan onartu zen pixka bat Euskaltzaindiaren egitasmo ofizial bezala, bere zuzendaritzapean.
bera batzorde buru izan zen bitartean, 2012 urtera arte, bera izan zen zuzendari, orduan lekuko hartu zion Patxi Salaberri, Zaratiegik, eta bera izan zen bai batzorde buru eta bai zuzendari 2017 arte, eta urte horretatik aurrera Roberto González de Viñaspre hartu du bai batzorde burutza eta bai eko egitasmoaren zuzendaritza. Lanak, hau da, hor urtero garatzen diren lanak, kargatzen diren informazio berriak, erauzten diren dokumentuak eta bar, erabakitzen ditu edo ontzat ematen ditu onomastika batzordeak, eta gero hortik onomastika batzordea nolabait dela eko egitasmoaren egitekoak zehazten dituena eta onartzen dituena. Hasi bezain laster, lehenbiziko helburua izan zen datu ez hornitzea, hasieran izan zen nolabait egitura hori muntatzea datutegi edo datu base itxuraz. Access bat izan zen, baina bigarren lana izan zen datu ez hornitzea. Orain armairua eginda daukagu, apalategiak ipinita, tiraderak ondo diseinatuta informazio hori biltzeko, baina orain gauzak sartu behar dira, armairu horretan. Lehenbiziko lan potoloa edo lan masiboa izan zen Nafarroako toponimia eta mapagintza bilduma. Lan hori 82 eta 89 bitartean egin zen Nafarroan, Jimeno Jurio ikertzailearen zuzendaritzapean eta ikertzaile pila batek hartu zuen parte, lan diferenteak egiten, lan dokumentala artxibategietan, liburuetan, bibliografietan, kartografietan, ahozko lana biltzen, ahozko informazioa biltzen, entrevistak egiten eta grabatzen, eta datu horiek datu pikatzen gero edo ipintzen dokumentuetan jasotzen. Eta, lan hori eskuratu zuen Euskaltzaindiak Nafarroko gobernuak emanda, jada modu digitalean, Word Euskarrian, eta horrekin osatu zen datu base bat, konbertitu ziren datuak formato berrietara, eta hortik ekora pasatu ziren datu kopuru horiek. Ikusten dugun, Nafarro handi xamarra da, eta toponimian ere oso aberatsa, ez beharra Galizia bezain aberatsa lehen entzun duenatik, baina toponimo asko bildu ziren, eta hori izan zen lehenbiziko ekarpen mardula. Bigarren lana, izan zen Ipar Euskal Herriko IGN edo Instituto Geográfico Nacional delakoaren 1,25,000 eskalako kartografian agertzen diren errotuloak, toponimia hori. Honen jatorria izan zen IGNek berak Euskaltzaindia, erakutsi zuen, 2006an, pixka borondate bat, mapa horietan agertzen den, errotulatuta agertzen den toponimia, pixkat euskal grafiaz, behintzat toponimia txikia, euskal grafiaz idazteko borondatea. Eta horretarako, hori egin alizateko eta zuzen egiteko, Euskaltzaindiari eskatu zion, esan zezala, toponimo horien idazkera zuzena euskaraz zein ote den. Horretarako eskuratu zion bere datutegia, eta horri biliziren, hori lehen esan bezala lantalde handi bat aritu zen, pare bat urtez lan egiten, dokumentazio lana esen izan oso handia, baina ahozko bilketa izugarri ona egin zuten, herri pila bat toponimo jasotzen, jaso zituzten gainera datu basean eskatu ez ziren toponimo, beste toponimo asko ere, esan nahi dut lan horien ondorioz, eskatzen zena, baina askoz ere datutegia handiagoa lortu zen, eta hori guztia ere gehitu genion gure datutegiari, eta kopurua handitu egin zen nabarmen. Hirugarren lan mardula edo jasu genuena izan zen Euskal Autonomia Erkidegokoa. Kasu horretan, lehen aipatu da, nola Eusko Jaurlaritzak deikerri enkargatu zion aspaldian hiru lurraldetako toponimia ikertzea, eta egia esan egin zen lurraldeka, uste dut urrenkera izan zela lehenik Bizkaia, gero Araba eta gero Gipuzkoa, uste dut, eta gainera bi etapatan, hau da, egin zen lehenengo txanda bat, bukatu zen, eta gero birpasa bat eskatu zen, gero bigarren txanda bat. Eta ondoren ere uste dut homogeneizatze lan batzuk ere burutu zirela, eta kontua da Euskaltzaindiak jaso zuela lehenengo txanda hartako datutegia, Jaurlaritzak emanda, eta guk datu horiek ere migratu egin genituen, helburua diferentea zen, ikusi baduzu lehen Ipar Euskal Herrian adibidez, 1,25,000 eskalako toponimia da jaso zena,
Kasu honetan, HPS-ek Eusko Jaurlaritzak deikerrien kargatutako lanaren helburua zen 5.000 eskalako kartografia errotulatzea, beraz toponimia dentsitatea ere handiagoa da Ipar Euskal Herrikoa baino, logikoa den bezala. Eta, bueno, guk hori guztia jaso genuen. Datu asko dira, jaso zirenak, eta horrekin pixka bat nolabait osatua geneukan Euskal Herria osatzen duten 3 eremu administratiboetako nolabaiteko ez guztiz homogeneoa, dentsitate aldetik, baina toponimia bilduma eder bat edo handi bat. Ondoren, lehen esan bezala, hau esen toponimia datutegi bat, baizik eta onomastika datutegia. Ergo, urrengo urratsa izan zen, pertsona izenak eta deiturak ere nolabait korpus mardul batzuk bilatu eta horiek kargatzea edo sartzea datutegian. Nik uste dut ulergarria den bezala, Euskaltzaindiak berak argitaratutako bildumak izan ziren, jaso ziren lehenbizikoak. Hor daukazu Euskal izendegia edo Ponte izendegia deitu izan dena, 2001an argitaratua, Eusko Jaurlaritzarekin batera egin zen eta badaukan nolabaiteko balio legala, hau da, erregistroetara joaten denean norbera, bere semea edo alabari izena ipintzera, liburu horretan baldin badago nolabait ontzat emanda dagoela ematen da ditzera eta beraz onartu behar omen dute. Deiturategian, antzeko zerbait gertatzen da, hori uste dut Eusko Jaurlaritzarekin eta Espainiako Justizia Ministerioarekin batera argitaratu zen eta badauka balioa ere erregistroetarako. Hau da, norberak bere deitura ipini nahi baldin badu Euskal Grafiaz, teorian behintzat, liburu horrekin egin lezake estatuko edozein erregistrotan. Pegak egongo dira han edo hemen, baina teorian balio legala du eta beraz hor aditzera ematen diren grafia aldaketak ontzat eman behar omen dira erregistroetan. Datu horiekin hornitu genuen datu basea eta izendegian, edo bai deitura erregistro eta bai pertsona izen erregistroetan, kopuru horiek izan ziren abia puntuak. Hortik aurrera, urtero bestelako lan batzuk ere gehitu dira, bai helburu estrategikoak edo garrantzi puntuala eduki dutelako momentu batean, eta bai batzuetan ekarpen interesgarriak publikatu direlako eta egokia ikusi delako, beti ere onomastika batzordea kontzat eman, eta lanak egiten joan dira. Guk lehentasun moduan, nolabait orain artean, uste dut, beti eman diogula korpus dokumentala handitzeari da guk, onomastika batzordean erabakiak hartzeko behar izaten direna dira datuak. Ez inpresioak, iritziak eta horiek ere ondo egon daitezke, baina datuak dira behar direnak. Ahal bada, garai diferentetakoak eta toponimo bakoitzaren garapena eta zerak ikusi alizateko moduko datuak. Eta horretarako, gehitu diren edo gehitzen ari diren, ze lan hori amaitu barik dago noski, daude Euskaltzaindiak berak argitaratzen dituen bilduma ofizialak, hor ikusten zuen onomastikon Baskonia bilduma zarra, aurten bukatuko omen da adibidez Iruin herriko liburuki guztiak, Jimeno Juriok behiala egindakoak, oso bilduma potenteak dira, informazio askorekin, informazio dokumentala, oskoa, eta orain azkenengo urteetan ere Nafarroan berrargitaratzen ari dira, lan horiek Patxi Salaberrik egindako arautze lanarekin, hau da, grafia gaur eguneko irizpideekin edo egokitua. Duan horrek bauka nire ustez balio handia gure zeretarako, eta hori bukatzen ari den lan bat da. Bukatzu ez, baina aurrera jarraitzen duen lan bat da, adibidez, Fuentes Documentales Medievales del País Vasco, Eusko Ikaskuntzako bilduman, gainera gero eta liburuki gehiago argitaratzen dira, hori amaigabea da, baina datu horiek oso importanteak dira, gainera Erdi Aroko lekukotzak ematen dizkigute, eta tradizio zaharreneko toponimoen berri ematen digute nolabait, eta baita deiturak eta pertsona izenen asuntoaz. Berdin izenak bilduma, hor ere badaude lan batzuk interesgarriak, orain hasi dira ere lehenengo monografiak, adibidez, Sestaoko toponimia argitaratua duela gutxi, eta hor ere korpus dokumental potente bat dago, eta gauza horiek ere migratzen edo apurka-apurka sartzen, ekoratzen ari gara, nolabait. Aldi berean, Euskaltzaindiak ematen dituen arauak edo luzatzen dituen irizpenak, publikatzen dituen irizpenak,
edo administrazioak eskatuta, administrazioaren batek eskatuta, edo behar puntual batek ezinbestezkoa egiten duena dola, horrelakoak ere sartzen ditugu ekon, eta gainera hor, adibidez, arau baten bidez, arautu den udalerri baten izena, izen hori nahiko finkatua dago arau maila duelako. Beste batzuek irizpen maila daukate, beraz, onomastika batzordearen oniritzia dute, edo ontzat emanak dira, eta beste asko, adibidez, naiz eta bilduma, Euskaltzaindiaren bilduma ofizialetan argitaratuak izan, badute nolabait, lan horiek badute Euskaltzaindiaren bedeinkapen orokorra nolabait, baina toponimoak banan-banan ez dira ontzat hartu edo ontzat eman. Hor badaude, ekon dauden informazioek ez dute arautzen maila edo berme maila berbera. Gero ikusiko du hori importantea dela eodarako, eta noan pixka bat hori azaltzera. Euskal Korpus Onomastikoan lan horiek egitearen ondorioz eta urte guzti hauetan bildu ditugun informazioak eta datuen ondorioz, kopuruak dira hor eskerrean ikusten dituzuenak, ekokoak. Horiek dira gaur egun dauden datu kopuruak. Daude 5.000 izen inguru, 12.000 deitura, eta 256 leku izen, edo leku fitxa, nolabait esatearren. Era dokumentalak dira, gutxi barruia 2 milioira helduko gara, eta ahosko lekukotzak ere ugariak dira. Esan bezala, datu horietako batzuek badute Euskaltzaindiaren oniritzia edo onikusia, ontzat emanak dira. Orain arte, Euskaltzainditik pasatu diren, ontzat emandako idatzizko forma horiek, plazaratu egin ditu Euskaltzaindiak eoda deitzen dugun zeraren bitartez. Eoda izango litzateke eko bezala, baina iragazketa bat ipinita eta ona bakarrik irtengo dira bedeinkapen hori daukaten fitxak. Eta informazio gutxi batzuk bakarrik emango ditugu. Adibidez, deituretan emango dugu zeintzuk diren erdal grafia posibleak, bai frantsesezkoa, bai gaztelaniazkoa, baina euskaraz nola idatzi behar diren. Etxeberri, bez edo ubez gaztelaniaz, baina euskaraz grafia bakarra. Leku izenetan gauza berbera, udalerri bat begiratzen baldin badugu, udalerri hori araua da eta beraz egongo da. Eodan biztaratuko da, baina esango da, udalerria dela, zein probintziatakoa den, batzuetan koordenatuak ere agertzen dira, eta holako datu minimo batzuk nolabait. Bihar egingo dugu aurkezpena, eoda berritu eginda nolabait, eta nabarmen hasiko dira erakutsiko diren informazioak. Bai kopuruetan, hor ikusten duzuet, toki izenetan eta pertsona izendegian emango direla urratsa handiak eoda berrituan, baina badaude beste berrikuntza batzuk gehiago luzatuko naiz bihar. Kontua da, leku izen asko hasiko garela erakusten, edo webgunearen bidez ikusi ahal izango dira, adibidez Nafarroako toponimo asko agertuko dira, baina ez direnak ez Euskaltzaindiaren araua, ez da irizpen baten bidez ontzat emandako izenak. Hor agertzen diren izenak izango dira, ikerlari baten proposamen bat, adibidez, edo ikerketa sakon baten oinarria duen proposamen bat. Baina kontsultatu egingo duenak datu basea, kontutan eduki behar duen datu bat izango da, hau ez dio Euskaltzaindiak, beste ikerlari batek esandako datu bada. Erabil daiteke, oroar ondo egongo dira, baina denetarik ere egon daiteke. Hau da dira, nolabait, ikertzeko zain dauden datuak. Badaude beste asko ez direnak plazaratuko oraindik, haien lekukotza gutxi ditugulako edo oinarri dokumental txikia. Adibidez, datu bakar bat baldin badugu dokumentala, toponimo bati buruz, ez dakit nongo herrian etxe bat egon zen, izen hau eraman zuena. Eta aipatzen da, 1700, ez dakit ze urteko dokumentu batean. Horrekin ez dugu nahikoa ipintzeko zein den etxe horren izena, behar bada bai, baina normalean datu gutxirekin ez gara usartzen arauzko proposamen bat luzatzen. Horrekin, edo horren ondorioz, pasatu nahi azkenengo
puntura, ja bisua eman diat, eta etorkizuneko erronkak. Pizka bat, lan hau ikusten duzuenez, nahiko modu, ez tekin nola esan, inozoa esan dut lehen, sortu zen, hau da, egin egizu, datutegi hori, eta egitea ez da oso zaila montatzen, pizka bat informatika jakina eskero, osatzen da datutegia, gero datuak migratzen dira eta gauzak hasten dira komplikatzen, baina ja orain hitz egiten ari gara erregistro kopuru hasi samarrez. Kontrolatzea informazio hori guztia ez dago pertsona baten esku, ez da onomastika batzordearen, hau da, ikertzaile talde txiki baten esku. Esko esaz ere datutegi handiago bat daukagu. Orduan, nik uste dut pixka bat berdefinitu egin beharko liratekela Euskal Korpus Onomastikoa egitasmoa Euskaltzaindiaren barruan. Orain arteko egitura eta lan sistema pixka bat gainditu eta lan egiteko sistema industrialago batera pasatu beharko ginatekela. Nik uste dut importantea dela hau. Langile bakar bat gauza diferente asko egiten ez da egokia, gero emaitzak ere ez dira behar bezalakoak, ez gara heltzen gauza guztietara, eta nik uste dut lantalde egitura pasatu behar dela, pixka bat zeregin espezializatuak eta langileen edo teknikarien perfil espezializatua ere bai, miatu beharko litzateke, zeregin bakoitzerako pertsona egokia bilatuz, eta produzitzen jarriz, nolabait. Modu industrialagoa aipatzen dudanean da, helburua delako plazaratu ahal izatea gero eta informazio gehiago. Horretarako ere nik uste dut interesgarria izango litzatekela Euskaltzaindi barruan ere definitzea pixka bat zein den helburu urruna. Ez dut esaten datorren urterako edo norantz ibili nahi dugun zehaztea. Nik uste dut, akademia bati onomastika alorrean eskatu alzaion produktu logikoena edo izango litzatekela hiztegi onomastiko bat, nolabait. Nik uste dut honetarako bai helburu hori eta bai lantaldea lan egiteko sistema eta produkzio sistema diseinatzeko eredu oso imitagarria edo izan daitekela Euskal hiztegiaren lantaldeak eduki duena. Bai lantaldea bera lan egiteko sisteman eta bai ibili duen edo egin duen ibilbidea. Zelako bitartekoak eduki dituen, orotariko Euskal hiztegitik orainera nola heldu den, zelako, nik uste dut gauza horietako asko estrapolableak direla nolabait onomastika lorrera eta Euskal Korpus Onomastikoaren zera funtzionamendura. Uste dut beste beste pausu bat dela paper euskarritik datutegi bizi edo dinamiko edo etengabe eguneratzen ari den datutegi batera pasatzea. Horrek ondorio asko ditu. Ohituta gaude, adibidez lehen pertsona izendegi agertu denean, liburu hau da. Liburu hori inprimatu egin zen, saldu zen, amaitu zen, eta bada momentu bateko isla. Ordudanik ona izen asko pasatu dira bulegotik, onartu dira, aldaketa batzuk egon dira ere gizartean, geure gain ere hartu behar ditugunak eta ondorioak eduki behar dituztenak gure zereginean, eta nik uste dut horrek isla eduki behar duela eta eskema dinamiko honetara, datutegi edo datu base bizi baten eskemara pasatu beharra dugula. Beti baina nik zerrenda bat nahi dut paperean, zerrenda hori gaur eukiko duzu, baina bihar igual ja kendu dugu erregistro bat eta gehitu dugu beste bat, edo zuzendu dugu zerbait. Nik uste dut egokitu behar garela garai berri hauetara. Gero, beste datu interesgarri bat da, edo importantea nire ustez da, dagoen informazioari, hau da, ekon, kanpotik gauza gehiago ekarri barik ere, ekon dagoen informazioari daukan etekin potentzial guztia atera behar zaiola. Badaude, nik zurtzak deitzen ditut, era dokumental zurtz asko dago datutegi hori. Korpus dokumental bat hartzen da eta migratu egiten da, sartzen da datutegian eta hortxe dago. Baina datu horiek ze fitxatan ikus daitezke, fitxa baten bez. Datu dokumentala dago, iturri honetatik hartu duguna, baina ez dakigu ze leku, ze deitura edo ze izen ilustratzen duen. Eta horiek banan egin behar dira da. Datu dokumental hau fitxa honi dagokio. Lehen aipatu da, García de Garaio, Martín García de Garaio, topatzen du zera batean, nik sarrera hori, 1500 da ez dakize urtegarrenekoa,
lotu behar dut Martin izenarekin, Gartzia deiturarekin, Garaio deiturarekin eta Garaio herri izenarekin. Eta ikusi behar da 4 fitxa horietan. Baina lan hori, era horietan, banan egin behar da, gauza bakoitza bere tokira bideratzen. Beste lan bat, seriotan hartu beharko genukena eta dagoen informazioarekin aurreratzea ekarriko lukena da sailkatze lana. Hori da onomastika batzordeari edo onomastika ikerketa da hori. Sailkatze lana, adibidez lematizazioa. Santiago eta Jagoba 2 izen dira, baina izen berbera dira. Duan horiek ere nolabait elkartu eta izen berberaren aldaerak direnak sailkatu egin behar dira, ikertu egin behar da hori, zein puntutaraino diren baliokideak edo antzekoak, ez honek badauka nabardura bat, hau hipokoristikoa da, bestea da maila apalagokoa, bestea da lan klasikoetan aipatzeko Petri eta Kepa ez dira gauza bera. Semeari Kepa ipintzea normala da, baina Petri ja arraro samarra. Kontrara, santua ipatu nahi baldin badugu, badirudi dotoreagoa dela Petri erabiltzea eta ez Kepa. Olako gauzak ere aztertu adierazi egin behar dira eta gomendatu behar dira behar bezala. Bai, orduan segitu behar dugu lanekin, hau da, datu gehiago sartu behar dugu datutegira, onomastika batzordearen egitekoak ere aurrera segitu behar du, arautze lana edo gomendioak edo irizpenak luzatzen segitu beharko du, eta eko da informazio horiek guztiak biltzeko, jasotzeko tresna, eta eoda da proposamen horiek gizarteratzeko tresna nolabait. Hau da, zera, gure lanarekin segituko dugu, esan hori den bezala, ekin eta jarrai.